Kaixo, Xabier Aranburu naiz eta seia ataseko bideoa aurkeztuko dizuet. Bideo honetan, bilaketak nola egin adimen artifizialaren bitartez esplikatuko dut. Horretarako, adimen artifizialeko bi erramenta erabiliko ditut. Bata da ChatGPT eta bestea da Perplexity. Baina guzti hau honen aurrez, adimen artifiziala ere nola definituko dut, nola funtzionatzen duen, eta zer pausu jarraitu behar ditudan informazio on bat eta irudi on bat lortzeko zer pausu jarraitu behar ditudan adimen artifizialeko erramenta horietan. Esplikatuko dut. Lehen da bizi, pixka bat definituko dut adimen artifiziala, eta nola funtzionatzen duen. Egiten duena da informazioa eta datuak aztertzen ditu. Horretarako ikusten duzue zenbait infografia erakutsiko ditut. Lehenengoa da adimen artifizialaren funtzionamenduari buruzkoa eta pixka definitzea. Informazio eta datuak aztertzen ditu, ereduak eta patroiak identifikatzen ditu, eta erantzunak edota edukiak sortu dezake. Zertaz, bereizten da gizakiaren gandik. Gizakiak interpretatu dezake eta ulertu dezake, baina adimen artifizialak ez. Gizakiak pentsamendu kritikoa, kritika egiteko gai da, kontzientzia du, baina adimen artifizialak berriz ez. Eta gizakiak sentimendua du, baina adimen artifizialak ez. Azken finean, betik, adimen artifiziala erabiltzen dugunean, azken erabakia, informazioa egokia den edo ez, guk hartu behar dugu, gizakiak, ez adimen artifiziala. Adimen artifiziala lagungarria izango da, bale? Beraz, adimen artifiziala laguntza teknologia bat izango da. Informazio jasotzen dugunean irakurri eta aztertu egin behar da zer eman digun, jakiteko egokia den guretzako edo ez, eta erabakiak azken finean guk hartzen ditu. Bale? Gero, zertarako erabiltzen da adimen artifiziala. Adimen artifiziala informazio eta datuak kudeatzeko, edukie digitalak sortzeko eta arazoak ebazteko erabiltzen dira. Adibidez, informazio eta datuak kudeatzeko orduan, datuak aztertzeko eta antolatzen ditu. Eta informazioa, irudi eta bideo bilaketak errazten ditu. Eduki digitalean sortzeko, ideiak landu eta garatzeko, testuak, irudiak eta bideoak sortzeko, eta hizkuntza ezberdinetan edo hizkuntza itzulgarri bezala ere erabili dezakegu. Eta baita arazoak ebazteko, konponbide berriak proposatzeko eta erabakiak hartzerako garaiak guri errazteko. Baina erabakiak azken finean guk hartu behar ditu. Eta nola erabiliko dugu? Ikusten da bezala, promptean, adibidez, betik argia izan behar gera, nahiko espezifikoa, alden espezifikoen nahi dugun informazio lortu izateko. Prompta, saiatuko gera testua nahiko laburra izaten, testu inguru batetan jarriko dugu, erabili dezakegu gako hitzak, bai? Interaktuatzea eta esperimentatzea ahal dugu eta sormena erabiltzea. Adimen artifizialeko erramientan testuak lortu ahal izateko, edo testua lortu ahal izateko promptean honako pausoek jarraitu behar dugu. Rol bat hartzeko eskatza eta helburu taldea zein den zehaztea. Batzutan zenbait eta rol handiago bat
rol bat jartzen dugunean, informazio hobeago bat lortuko dugu. Gero, adibidean jarriko dut. Burutu beharreko ekintza eta sortu beharreko edukia zehaztea, testu ingurua zehaztea da hirugarren pausua, eta eskatutako emaitzaren mugak eta baldintzak definitzea. Horrela, gu mugak definitzen ditugunean, informazioa kontutan hartu, adimen artifizialeko herramientak kontutan hartuko ditu muga horiek. Lehen esan dugu bendia, bideoak sortu ditzazkegu baita ere irudiak. Irudiak sortzerako garaian, jarraitu beharreko pausoak honako hauek dira. Irudi mota zehaztea, irudiaren gaia definitzea, irudiaren elementu nagusienak deskribatzea, eta irudiaren doikuntza tekniko espezifikoak zehaztea. Alden espezifikoen edo gu nahi dugun gaiarekin gertuen dagoen irudi bat lortu ahal izateko. Eta orain, definitu ondoren ikaslei zer den adimen artifiziala eta zer pausu jarraitu behar alden eraginkorren izan dadin, orain adibide bat egingo dut. Adibide chat GPT erabiliaz. Hasiera batetan, prompta erabiliko dut. Promptean, honako testu hau jarriko dut. Kaixo, pintza amperimetrikoari buruzko informazioa nahi dut. Jartzen dut, eta ikusten den bezala, definitu egiten dit pintza amperimetrikoa zer den, nola funtzionatzen duen deskribatzen dit, zein magnitude neurtu dezakegun berarekin, baita komentatzen dit, ze aplikazio nagusietan erabiltzen dira, gure elektrizitatearen munduan, eta zein abantaila dauzka bere erabilenak. Erakutzen. Orain adibidez, rol bat jarriko dut, da elektrizitateko goi mailako irakaslea naiz, eta pintza amperimetriko bat nola funtzionatzen duen, zenbait adibide nahi ditut. Eta pixka bat hemen, ikusten den bezala, igual konkretoagoa da, rol bat ematen diogunean, funtzionamenduari pixka bat definitzen gaitu, ze pintza perimetriko mota dauzkagu merkatuan, eta zenbait adibide tekniko azaltzen ditu. Pixka bat bere ura erabiltzerako garaia. Gauz berbera egingo du pixka bat Perplexity izeneko herramientarekin. Hasiera batetan promptean pixkat gauz orokor bat jarriko dut. Kaixo, pintza amperimetrikoari buruzko informazioa nahi dut. Eta bertan, ikusten den bezala, zenbait irudia erakusten dizkit, zenbait iturri agertzen dira, adibidez Eluia Arriztegia, Wikimedia, zientzia.eus, guretik, nahiko gertu, euskeraz egiten ari naizenez, suposatzen dut, definitu egiten dit, nola funtzionatzen duen adierazten dit,
Eta gero pixka bat, Perplexity bertan, pixka bat rol bat jarriko dut, lehen bezala. Elektrizitateko irakasle, goi mailako ikarakaslea naiz. Eta nahi dut pintxan perimetrikoari buruzko zenbait adibide praktiko. Eta lehen bezala, zenbait iturri agertzen zaizkit, Elujar, elektrizitatea, Euskadi web horrian, bai? Euskal Herriko Unibertsitatearen portal bat, bai? Eta baita, bertan, nola neurtu bai paraleloan, nola neurtu bai kargak, erakutsi egiten dit, pixka bat, eta adibideak erakutzen dizkit. Rol bat jartzen diogunean pixka bat konkretuagoa da, baina betik aztertu egin behar da. Badazpada. Besterik gabe, Xabier Aranburu naiz, hurrengora arte.